ibilian zabiltzala, ba... Aldapa gora, aldapa bera, batzutan lautada, bestetan mendian gora, baina askotan agertzen dira bide gurutzeak eta aukerak egin beharra. Eta nik uste dut askotan hor korapilatzen garala, baina horrei bueltak emateak ez dakarrez erroren ikuste. Bidea egin ala, helburuare aldatu daiteke, desagertu ere bai, eta ez dakit, nik uste dugakoa dela ibiltzea. Ibili eta ibili. Kostatzen zait aukeratzea, baina dramatismoa kendu behar zaio. Nun hasten dan maiz, eta nun miren oso zaila zaite erantzutea. Hora jarraituko duzu maite, barrura begiratzen hastezaren arte. Badago miren bat oso egunerokoa oso, ni naizen hori. Eta badago eszenatokietako beste bat, baina ez nuke esango horren desberdina garenik. Mirenek egiten du kantak eta gero maizek kantatzen ditu. Esango nuke, ezakit. Oso lotua bizi ditut biak. Nik uste dut bai behar dela, ez dakit ze izen eman, baina bai behar dela mozorro bat, edo zerbait hor, jartzen zaituena kantuak ezerezetik hori nik ez du sinisten, hola, de repente, divinidade batek ematen dizula lekukoa eta bitu itzegin ere izenean. Hori, a ber, hor dago lan bat, esan nahi dut, ni bentsat funtzionatzen lanian. Hartu eta venga, sartu hor orduak eta ideiak ordenatu, eta zer esan nahi dut, eta zertarako ari naiz, eta venga. Zer da egon da konstante holan geldi nire bizitzan? Hori, musika. Musikak eman di leku bat munduan. Bai. Era bat, bai. Hori da beti egon dena. Dago erreskatu gabe, baina deika eta gero zeuk zeure buruari egiten diozula oparia ere, ez? Gauza kurioso bada. Galdera ona, zer esan nahi dudan, ez dakit. Ikusten? Asko berotzen naizen persona ba naiz. Orduan, baditu sasoi batzuk, egurra banatuko nukena handamen, gero beste batzuk, pakean dagoena, orduan. Batzuetan harmonia eta olako gauza placer eta goxoak, eta beste batzuetan, ausardiari gabe bazaude, edo indarri gabe bazaude, relajatzea komeni dela eta lagatzea gauzeri pasatzen, ere bai, ez? Bai, libre, pixka libre. Hori da, eta damuri gabe, begiratzea, zure barruan, ez dramatizazio hori gabe, baina zure puzzlea osatzen joatea, ez? Zure piezak kolokatzen, eta jazta. Deabrua ezagutzeko beti prest. Deabruak jakinduria baina ez duela esango nuke. Batzuetan sentitzen duzu, igual, deabruaren gandik hurbil xeago zaudela, edo, baina personalki ez dut ezautu ez. Nire kantuetan ageri den deabrua, batzuetan agian nolan izpitxoren bat ikusi daiteke, edo sugarren bat. Baina uste dut gehiago ere atera litekela, Igual esan barko diot, horrengo kantuetan agertzeko. Pote batzuk hartuko nituzke berak, inolako garito ilun baten. Kabina estraño baten, ere bai. Bat horrein edo, badakizu bat horren. Igual berak baditu gako batzuk. Bizitzako plazerretaz. Nire antza duen zerbait bai. Hori zeure izpilua da. Kantu hortan zehazki ari naiz norbere burua, berriro ikusteaz, berreskuratzeaz edo nola esan, konektatzeaz pixkat berriro zeure izaera behinienak rekinez. Jo, mamma mia. Zerako terapia klasea. Jo, dana. Nire kantuetan aldotela harima dana. Bada ariketa bat zeure burua bilusten dana, edo hasta izalan esan sinceridadia sartzen da jokuan. Zeure burua engainatzea litzake bestela, orduan harima kantuetan nik neuk aldala dana jartzen dut, dana kanpora. Aldala, dana kanpora. Buruaren huelkeri eusten entzungo aurrera egin nuen.
pilat eskertzen dut gitarra bat hartzea, eta askotan kantu bat idazten duzu lehertuta zatozelako. Esaten duzu, bueno, ba, noa idaztera, eta hau ipini mia dut. Nola kolokatzen dituzun hitz horiek, edo ze musikalidade ematen diozun, eta hor da esperimentu hutsa, etengabeko jolasa, ez? Hori da, ez eutxi. Ez eutxi eta ez gorde zer barruan, eta ustu ganoraz gozamena da. Oinarrian da gozamena. Niretzako katarsia da tortzen zait leherketa bezala. Leherketa bat. Hori pasatzen danean ja, demasa. Emozioena edo ez dakit zerrena, baina bai leherketa bat. Jendaurrean abestea katarsia izan daiteke. Izan beharko litzake, ez? Aldertzen zara, ez? Baita ere, bera interpretatzen, kantua interpretatzen. Kontzertuena da, hori da, rituala, celebrazio bat, zen, lehen, oraingo kontzertuak ja estiralen zirena, eta badagolako airean olako sentimentu edo vibrazio bat, ez duena lagatzen katarsi hori ematen. Kontzertuak dira, nire ustez, hori. Jai bat. Berdinetik berdinera izan behar duena, eta bai, eta ospakizun bat. Eszenatokia da askotan irabazi behar dudan zerbait, lasai egoteko. Batzuetan da kuadrilatero, beste batzuetan da jai bat besterik gabe, segun. Eta hori berritual bada, heldutan, pini kokatu, eta sartzea zeure soinuan, eta ez dakit. Tana egotea bere lekuan, tak, eta arduan ja badoa.